Batasuna, haugetasuna eta hau I aditza. Hor zuaren arloan, ezta? Argiaren arloan bebai... Eta nik inor zoratzeko zarik ez deukat, Beraz... Gauzak badira eta zareten ez dira. Horra hartu behar da. Nurri batean. Baina dauden fenomenoak hor daude. Eta ez daude amezketan bakarrik. Mongolian eta Zapotamian eta Danian daude. Zer guztietan. Eta kasualitatea... behin izan daiteke, baina bigarrenean ez. Eta... esan duena, iz hori gaur agertzen da, uraren zetsuaz, mundu guztia. Mongolian, zuan Mongolian, Julia abiatzen danean, to iz! To iz! Bueno, itoizko ikasian izango, baina to iz. Eta fenomenoak badaude. Fenomenoak daude nian, ezin da ebili elukubratzen, baina ez daukatzen ere. Hortik zerbait altera leitika, baina ez dakit. Zoratu eskinak ningo. Eta... bueno, hori da. Zarritu. Gero, badudebe aldakiak, ez? Esate baterako izaoskiaren aldaki bat, ja, bueno, ez dakit, txarto ondo auskatzen dudan, eta hor ere hainbat hitz ikusten dira. Berriz, plural ipintzeko zerate, gero nola konponduko zarete. Hori jolazitia da. Eta ezin da ibili hizkuntzarekin jolazion. Berba badiru indu gana bilela, baina... Baina jolas, montajen zerak, jolasak, montota, gustatzen. Bueno, gero hemen daukazue egintza. Bueno, hitz egin dugu izatasuna. Izatasuna, izerroa da, emankorrena, bitxorren ustez, baina bestek ere badukatez ere eginik, ez? Batez ere... Pila batek zute erabiltzen emea enbarazateko. Urruza baizik. Askok eta askok, ganera atzo bertan zerratik, zer galdetu daik eta ardizek emeatian. Ardiak emeatiren. Galdetu zion eta berako bizuteleuz. Ardizek ez dira emeak, urrusak. Hartzainak, Eta horrela da. Logo badago animali ematen lehenbiziko. Katu bat urruza dela esaten badezu euskaldun artean. Oso behin gulte bai. Katu bat eta txakurra eta errekestiak behin ere, astoa ez. Dirudien dik, gizakiek berarekin erabilizitu edako. Eta horreixe irauten du. Eta... hembra! Zata ziren.